Aurtengo Durangoko azokako kartela, 60. edizioko zenbakitik sortu zen, hasiera batean, 60 hori marrazten hasi nintzen, eta berehala hartu nintzen etzela soilik 60 bat. Baizik eta 60 hori eraldatuz, forma infinituak sortu ahal zirela, ez? Eta forma horiek ibilbidea ziruditen, ez? Eta ibilbidea zer da? Ibilbidea da Durangoko azokak 60 urte hauetan egin duena, ez? Egin duena, baina oraindik egiteko duena ere. Horregatik forma horiek ertzetatik atera egiten dira. Ez dugu inoiz ibilbide horren bukaera ikusten. Ikusten dugu hemen doazela, beste aldetik doazela, pixka bat Durangoko azoka bezala, ez? Eta euskara bera bezala moldatzen den zerbait gara. Horregatik ez dago kartel bakar bat. Gaur ikusi ditugu 4 kartel, baina infinituak dira. Sentitzen genuelako ez zela kartel bakarrean sartzen Durangoko azoka osatzen duen guztia, ez? Horregatik kartel guztiak infinituak sortu ditugu. Durangoko azoka kulturaren jaialdia da, adierazpide eta formatu artistiko asko batzen dituelako. Literatura, musika, zinea, antzerkia, azoka, zuzeneko aurkezpenak, solasaldiak, euskerazko eta tokiko sorkuntza, artistak eta zaleak, ardatz eta protagonista harturik. Durangoko azoka kulturaren jaialdia da, kultur topaketa profesionala eta herrikoia delako, biak aldi berean eta maila berean uztartuta. Eta euskal herritar guztiei bere nortasun kulturala bizitzeko, ospatzeko eta garatzeko aukera ematen dielako.